Hemen atzean dauka gometxa bat, urdina. Gometxa urdina daukaten liburuak dira zuentzako liburu egokiak. Bai, baina beste liburu batzuk, zuentzako ez direnak, adibidez hau, kabak, lio dena, hau daukate gometxa berdea. Eta gometxa berdea daukaten liburuak dira hori pixka bat lio zuentzako. Ikusi nahi badezue, ikusi, baina bida, ikusten dezue pixka bat raro, ezta? Komikia da. Hau komiki bada, hori da. Baina hemen... Ez da zuentzako egoki hau. Bai, zuentzako bai, normala, Zuen beste klase bateko liburu hauten zaizue. Hori da. Zuen gustatzen zaizue gehiago, kroko bezalakoak, ezta? Hori da, deno daukagu kroko etxean, ezta? Ez du importa, eskolan badago. Eta altxor, oso ondo Maitane. Baina, kontutan hartu behar dezue, orain denok nahi badezue irakurtzeko hemen altxorren badaudela. Ni ekuatoriana nahi, baina ekuatorianan dauke zergatiniak janan bizi. Oso ondo, guain behasenean bizizera eta urte askotako. Eta daukazue krokoren bi abentura. Nik bai. Hau adibidez da krokorena eta arkatzena. Aber egiten dagoen hau. Aber zenbateko jende pixkorra dagoen behasainen. Aber, horren ikusiko dugu. Arkatz magikoa. Begira. Kroko bere arkatz arroxarekin zer margotzen ari da kroko? Oso ondo, jende pixkorra dago hemen ikusi, lorea margotzen ari da kroko, arkatz arroxarekin. Aber urrengoa, aber. Eta arkatz horiarekin zei da margotzen? Seguro? Bai. A ber. Bai, Jontxo. Zue badakizue zerbait, Eskutan dauke. Claro, hori pista bazan baietz. Eta orain, zei da margotzen orain kroko? Orain denetatik entzun dut, ez dago inargi, Zer margotzen ari da kroko? Seguro? Benetan? Bai. Bueno, esmatu dugu hau ere, oso jende pixkorra dago bezainen, Eta gero atzikaldiak. A ber, eta orain, zer? Bai, seguro? A ber. Mantangorria margotzen ari da kroko. Ni bizi nahi zure etxearen ondoan. Eta... orain? Zer ari da orain kroko margotzen? Bere aurpegia. Bere aurpegia? Bere buruaren marrazki egiten ari da. Bere burua. Bai, oso ondo. Artistak, oso ondo. Bere buruaren marrazkia egin du. Eta bukatu da. Gometxa urdina auki beharko luke, baina norbaitek klas kendu dio urdina eta horia jarri dio. Ze bromista. Horia da norbaitek egin digun broma bat. Hone berez auki beharko luke urdina, baina norbaitek egin dio gometxa urdina eta horia jarri dio. Zuen andereinoak nahi badu jarri hemen gometxa urdin bat, gainean. Badauzkazue gometxa? Bai. Jarriko digu, ezta? Vale. Bueno,